Kaixo, egunon. Maiatzaren 25ean bukatu zen Euskaraldia. Hizkuntza ohiturak euskarara gerturatzeko 11 egunetako ariketa praktikoa eta 5. edizioa arte itxaron gabe, benetako Euskaraldia orain hasten dela gogorarazi nahi dugu. 4. edizio honetan ahobizi izan direnak ahobizi izaten jarrai dezatela eta belarriprest izan garenok ere belarriprest izaten jarrai dezagula. Eta bakarkako zerginez gain, entitateek ere beraien esparruan euskararen erabilera sustatzen jarraitu beharra azpimarratu nahi dugu. Azpimarratu nahi dugu edizio honetan Lasarte Orian aniztasuna ikusgarri egitea lortu dugula eta arlo desberdineko entitateek hartu dute parte. Prentsaurreko honen helburuetako bat bada herrian euskaraldian bizi izandakoaren berri ematea eta ez ditxuri eskerrak eman aurretik, eskerrak eman nahi dizkiet euskaraldian izena eman duten guztiei, txapa jantzi dutenei, belarriprest eta ahobizi guztiei, ariketari eusteko esfortzu berezia egin dutenei eta baita prestakuntzan aritu direnei ere. Kaixo, Iker Sarasola naiz, Tesas taldekoa, eta kontatuko dizugu, Tesasen eramaten ari geran azken 2 urtetako euskalduntze edo euskera sartzen maila gure taldeetan. Orain dela 2 urte hasi ginean entrenamentu saioak ume txikiekin euskeraz landu nahian, eta udaletxarekin proiektu bat elkarlanean hasi ginean, eta horri jarraipena emanez, aurten Euskaraldian parte hartzea erabaki dugu. Bertan gehien bat gure futbol eskolarekin lanketa egin dugu, eta bertan egun pare bat egunetan argazkiak eta egin ditun, eta hori, beraientzako une hori pankarta hartzea, kartelekin, bakoitza posterra berzinek eraman zezaken posterrak etxera, eta hori beraientzako nik uste dut esperientzia polita izan dela. Pertsonaren bat erakartzen badegu euskararako joera hori hartzea, uste dut gure hizkuntzarako lormen bat izango dela. Ikusirik nola dagoen aspaldian gure gazteriek nahiko erdaldunta dagoela, adibidez, inguruan dauzkaten semeak eta hori, erderako joera hori hartzen dute bai kalean eta bai ikastolan, bultzamen hori ematea nik uste dut oso garrantzitsua dela guztiengatik. Pauso txiki bat, azkenean pauso handi bat bilatu daiteke. Bertan gure lana eta esfortzua jarriko dugu euskararekin, eta horrek urtean berdin segiko dugu lanean. Orduan beti laguntza behar dezuten guztietan, ez dudatu gurekin kontatzea eta horretarako presengo gara. Eskerrik asko. Bueno, balorazioaren zati garrantzitsua izaten dira datuak, eta datu batzuekin nator orain gontan. Orokorrean, 4. edizio honetan, 7.500 entitatik gora berretsi dute Euskaraldian parte hartu nahi dutela, orokorrean. Euren kideen artean Euskaraldia sustatuz, ikusgarri eginez eta Euskara gehiago erabiltzeko pausoak emanez. Gure herrian zehazkiz, 30 elkartek eman dute izena, eta lehen Agustinek esan duen bezala, oso elkarte edo entitate anitzak gerturatu dira Euskaraldira. Eta hori oso eskertzekoa da Lasarte Orian, bakoitza bere alea jarri, eta denon laguntza zenbestekoa baita euskararen erabilera indartzeko, eta horrela jarraitu behar dugula aurrerantzean ere, esan nahi nuke hemen. Eta hori entitatei dagokionez eta banakakoei dagokionez, guztira 135.000 lagunek eman dute izena, eta Lasarte Orian zehazki 1.325 lagunek. Horietatik 1.010 ahobizi eta 315 belarriprest. Datuek argi adierazten dute belarriprestak behar ditugula, gaina hori da gure herriaren errealitatea.
eta, bueno, eta hauek euskaraz gehiago eta errazago ikasteko aukera gehiago indartu behar dugula uste dut. Eta, bueno, Belarriprest baten testigantza jarraian, izango zen. Esperientzia oso ona izan da, beste urtetan bezala. Erosoa sentitzen naiz Belarriprest bezala. Beti nahi izan dut euskara ikasi eta orain momentua da. Uste dut Euskal Herrian bizitzeko bere hizkuntza ezagutzea garrantzitsua dela. Bai, egoera berezi bat bizi izan dut Euskaltegiko taldearekin bideo bat prestatzen Euskaraldiko bideo lehiaketarako. Oso ondo pasatu genuen, ziur aski hurrengo urtean errepikatuko dugu. Duela 10 urte Lasarte horian bizi naiz, eta euskaldunak direnak eta ez direnak ezagutzen ditut. Baina badago jendeak euskara ondo ezagutzen duena eta hala ere ez du erabiltzen. Pena handia ematen dit. Uste dut herri honetan euskaraldiak antzekoak direla eta aurten espero bezalakoa izan da. Nik zailtasunak ditut euskaraz hitz egiteko eta esaldi luzeak egiteko. Horregatik esan diet inguruko guztiei niri euskaraz egiteko. Egia esan bete ditut erronkak. Euskara erabiltzen gehiago saiatuko naiz. Etxean, dendetan, lagunekin hitz egiteko eta bar. Eta egunero euskaraz zerbait irakurtzea saiatuko naiz ere. Ze esan laugarren edizionen ostean, 11 egun hauek izan diala entrenamentu bat, ez? Zertarako, hemendikan aurrera ere mantentzeko azkenean hartu ditugun ohitura, hartu ditugun dinamika aldaketak, landu ditugun tresnak, landu ditugun guzti horiek mantentzeko eta jarraitzeko urtean zehar ere, ez? Euskaraldia ez delako bakarrik 11 egunetako kontu bat. Eta deialdi bat egin nahiko genuke hemendikan, bakoitzaren esperientzi pertsonal berezi ezein berezi edo ze gertatu zaion, ez gertatu zaion, bide batez mesedez helaraztea. Bai Euskaraldiako web orrian, edo udaleko web orrian, edo denon bilduma bat edukitzeko eta partekatzeko olako gauzak. Esperientzia oso polita izan da urtengoa. Oain arte euskaraldian beti norbanako bezala hartu dut parte, eta aurten Malin egonda entitate bezala hartu dut, eta nahiko berezia izan da parte hartzea. Azkenian nik nire inguru hurbilen badakit norkiten duen euskeraz, norkez, baina aurten berezia izan da, hori dendan egoteak jende desberdinakin tratatzera eraman nau, eta orduan sorpresatxo txikiak izan ditut, agian norbait pentsatu euskeraz ez dakina eta baten euskeraz hasi, edo euskera ikasten hasi dan norbait lehenengo hitza euskeraz egin didana, orduan berezia izan da polita. Euskaraldiak nik uste baino eragin handiagoa izan dula esango nuke, azkenen familiakok, lagunek eta ingurukok parte hartu dute, eta orain dendan nagola komertzio desberdinekin harreman gehiago daukat, eta behaien parte hartzea ere positiboa izan dela baloratu dute, aurrek ere ikastolan landu dute gaia, eta uste baino bea izan da. 10 egun hauetan eduki dituten erronkei eusten jarraitu nahiko nioke. Azkenean euskeraz bizi naiz, bai familian, bai lagun artean, baina egia da Amalin euskerari eta bere erabilerai garrantzia ematen jarraitu nahi diotela, bai denda fisikora etortzen den pertsonari eta baita sare sozialetan ere. Bueno, Listo. galderaren bat? Ez? Eskerrik asko.